Errusika, hipnotizatuta bezala, gaztearen zilbor epela utzi eta saltotxo txikiez kantaren sorlekura abiatu zen, indar berezi batek harantz eramango balu bezala. Oh, sirenatxo bat, oihukatu zuen errusikak, ahots apal eta leun haren sorlekua deskurbituz. Azkenean konturatu zara. Aspalditik nengoen zuri deika. Gaztearen bular iletsuan marrazturik zegoen sirena txiki bat ari zitzaion hizketan errusikari. Niri deika? Erantzun zion arkakusotsuak harriturik. Bai, nire kanta deilarri bat zen. Hain nago triste hemendik mugitu ezinik. Orain arte ez nintzen ezertaz konturatzeko gauza sirenatxo, barka nazazu. Zenbat gorabehera pasa dudan jakingo bazendu. Imajina dezaket arkakuso, nik ere kontatuko banizu. Eta zer egiten duzu gizon honen bularrean tatuaje baten moduan? Egon eta itxoin, egon eta itxoin, itxoin eta zeri itxoiten diozu? Uretara itzultzeko aukerari. Bainatzea bururatuko balitzaio gazte honi, orduan neure erresumara itzuliko nintzateke berriro. Errusika zur eta lur zegoen. Sirenatxoak errusikaren harridura nabarituz, egoera argitu nahi izan zion. Badaude tatuaje batzuk aldagaitzak direnak eta beste batzuk ni bezalakoak nahiko erraz ezabatzen direnak. Ulertzen? Baina horretarako ura behar da, itsaso, ibai, putzu, aintzira edo iturriko ura. Dutxatuko balitz sikiera gazte zikin hau, urarekin desagertuko nintzateke eta berriro libre bizitzea lortuko nuke. Non bizi zarete sirenak? Irudimenaren erresuman. Sirenak ez gara mundu honetakoak, fantasiaren mundukoak baizik.